Lagarreta naiz, argazkilaria, eta, bueno, ba, gatoz aurkeztea bizkasuzko irudiak erakusketa, eta, bueno, baina dizuegu bizka bat, zuen etxetara gerturatu, ba, erakusketa honen atzian dagona, ez? Argazki lan hau, 2013-2017 urten artean, garatu zen, Indian zehar. Ba, India esaten badigute, imaginatzen dugu, ba, ume bat, begia hondekin, edo zait koloreak, eta olako gauzak, eta inkluso irudi dramatikoak askotan, ez? Eta uste, ba, saiatu nintzen, nola baitere, irudi guzti hauetan artean, ere tokia bilatzen, eta, ba, India beste modu batea begiratzen, ez? Eta, bueno, eraikin un poxpolo kaja batekin egindako argazki kamara bat. Ni argazkilaritzan hasi nintzenetikan, berehala enamoratu nintzela argazkik egiteko teknika primitibotan. Indiako aukera batea zanean, interneten hasi nintzen bidatzen, eta aurkitu nun poxpolo kajan invento hau. Eta, bueno, ba, goazten naiz, hartu nula poxpolo kaja, zinta islante, bikarrete, jostorraz bat, eta abiartzian gauzak. Eta, bueno, ba, junintzen area eta argazkiak atzean nitun. Klaro, momentun ezin ez du ikusi zer atera dezun, etorri arte, eta rebelatu arte ez du ikusi zer pasazan. Eta, bueno, ba, rebelatu nitu nien argazkik, aurkitu nitu irudi batzuk, eritula sekula imaginatuko, ez? Pasazan gauzetako bat izan duzan, manik poxpolo kaja horri, instrukzioetan jartu zuen, xulo, kontuz poxpolo kajakin zulo txikiak, nik trapak izan zulo zarrain nion, eta horrek ekarri zuen irudiak desenfokatuta ateratzea, ez? Ezin izan begiratzen, karrete guzti horietan, aber zer zegoen interesantea, eta aurkitu nun irudi bat ikusten diena bi hauntz, hola, bomba supersoniko bat lertu baliz bezala, eta asko gustatu zitzaidan argiaren intensitatea, asko gustatu zitzaidan animali rupestrean itxura hori, ez? Ezakizula ez hauntzak dian, ez txakurrak dian, nire jokua oso inusentea eta simplea izan du da. Bi kontzeptu horien zenturik positiboenean, ume bat bezala jokatu dut, eta nire helburua ere etzan izan a priori erakusketa bat egitea. Ze pasatzen, ba, emaitzak gustatu egintzala, Gran Canaria Foto 2017 aukeratu zula argazki lan hau, eta gero orduzkioztik, ba, egia esan lan hori egondu da handikan juntan Tenerifea, Gran Canaria Tenerifea, Tenerifeen bi herritan egon du da, gero handikan juntzan Madridea, Foto Espainara, Aspa galerian, gero handikan juntzan Lizarrara, Zumarragara, Tabakaleran ere bai egon du da, eta gero handikan etorri da Erranira. Zordun, bueno, nik ustez erakusketa edo proiektu hau bukatzeko ziklo politia izan zitekeela, ez, herrian Erranin bukatzea, bueno, ma, zirkustantziak medio ez da posible izan ateak irikita zabaltzea, eta, bueno, abintzate, espero deu, ba, aurkezpen honek lagunduko dizuela, ba, lana bizkat ezagutzea. Bueno, egia esan erakusketa hau izan dudan niretzako kolorea eta argiaren inguruko ikasketa zoragarria. Egoatzen naiz, argazki, 700 piko argazki daude atea eta azkenean uste 35 bat edo argazki aukeratu nitula erakusketarako, eta bueno, batzen naiz dena jabete batean egin nula aukeraketa egunero burua hor sartuta, eta batzen naiz ja naranja urdina berdia begiatan pegatuta, ez, ibiltzen nintzala, ez? Ordun uste prozesu honek koloreei oso sensible bihurtu ninduela, eta bueno, ba, ikasketa zoragarria izan du da. Orduan, erakusketaren erritmoa planteatzerako garaian, badaude bi ari konduktore oso sinpleak dianak, bada, ba, bizitza edo egun bat, ez? Badaukala oziklo bat, ez? Ala hasiera eta bukaera bat daukana. Eta bueno, argazki hauetan irudikatzen den hasiera da, bueno, ba, Benaresen, denak ezagutzen dugun Ganges ibaia pasatzen da, eta egunero, bagoizetan, eguzki jateatzen da Gangesaren beste aldetik. Egia esan, erreka ondo hontan oso momentu bereziak bizi izan ditugu, eta orduak eta orduak pasa ditugun, ba, bertako bizitza, eta bizitza ikusten. Bizitza eta heriotza ere, ba, izedak izuen bezala, ba, han hildakoak.
ba, erre egiten dituzte eta erre ondoren ibaira bota, ez? Uzi horren metafora bezala edo ejemplo komiko bezala, ba, ben aurrian dagon figura hau, da Gangeseko igeriketako monitore voluntarioa. Eta eskuartean daukana da, ba, kamioi baten, flotadori, ez? Ba, rodean barrukaldean dagon kamara, ez? Puztuta. Eta, bueno, ba, jendea errezatzen nahi dela edo garbitzen nahi dela ez itotzeko, ba, beak igeri egiten erakusten dira, ez? Precisamente ondoan dagon leku hortan bukatu ez dezaten, eta bueno, egia da, Indiak badaukala puntu hori, ez? Alde batetik da oso sakratua, oso solemnea, ez? Eta beste alde batetik karkajadak lapurtzen dizkizute momentu guztietan, ze bizitzen dian egoerak, gure ikuspuntutik behintzat, surrealak dira, ez? Eta, bueno, basandakoa, punto mistikoa juntatzen da baita ere punto komikoak, ez handik usetera kusketan ere bi alde horiek nastuiten diala. Behiak. Behiak daude leku guztietan, eta ez ditu inorrek urduri jartzen, ez alteratzen, ez eta 5.000 kotxe eta bozina egin inguru bueltaka, ez? Eta, bueno, nola ohituta dauden dena jatea eta dena usmeatzea, ba, muturreaino etortzen zaizkizu, eta, bueno, behi pila bati ateran ezkien argazkiak, basko guztien zaizkitelako, errazki primitibo hauek, ez? Ematen du azkenean hor txiki batek marraztutako, ba, behi bat dala, ez? Eta, bueno, txikat, animalien irudi primitiboak beti erakarri izan naute. Gero pixkanaka, egunaren hasiera hortatikan, bueno, ba, badaude beste estena batzuk, ez beste estena mota batzuk, adibidez, bueno, ba, Taj Mahala, ez? Nola ez, ba, Taj Mahala bizitatzea joan behar izan ginean. Egia da, aurreritzia handiak joan nintzala, ez dela gustatuko, esan duen, ba, ke tipiko, Taj Mahal, ez dakize, baina egia dela, edifizioa dela, zoragarria da. Eta ez bat ere da mutzen eskigatu behar izan ditune turista guztik hau ikusteko, ze egia esan edifizio arkitektura da oso fina. Eta bueno, saiatu nintzen edifizioa beste prisma batetik begiratzen eta kontraste puntua bilatzen, orronduan dauden bi pertsona horiek dia kurpildun aulkitan dauden bi pertsona, ez. Ba, igual ez dia turista tipikoaren klitxea. Baina, hortze duen baita ere, ez? Eta, bueno, Taj Mahalaren ondoan jarri zianez argazki ateranien. Bueno, gero ere egondu gea erriska txikitan. Osa, gure bidaietan normalean, egia da, ba, zenbait bisita obligatorio zeuden, Taj Mahala, Gangesa, baina gero bilatu ditugunak dira esperientziak, ez? Eta askotan esperientzia horiek dira pertsonekin konpartitzen dian esperientziak. Eta, bueno, sekzio honetan pixkat, isladatzen dira, ba, emakumeak, aurrak, oso kolore gorri, bixi, gorri eta hori hola oso potente batean, ez? Ba, ez dakit, nerezako, ba, kriston meritua daukatelako eta kriston indarra emakume hauek. Nik ez nekin, baina India omen da pospolokajen lurraldea. Ze, apenas mentxerorik ez da erabiltzen. Orduan, gero egia da jendeak ba, gauza asko aurkitzen dituzula lurrean botata, eta nik pospolokaja pila bat aurkitu nituen. Eta ikusten dituen diseinuak, eta txodatu iten nintzen, esaten, jo, eske, bueno, ez da Nueva Yorkeko diseinatzaile grafiko hipsterran nari ere zezkion okurrituko olako diseinu eroak. Eta egia da, zentzu hortan India mina badala ez. Ekeremento nuak pixat aldatu iten dira, gatoz pixkat naranjatik eta urdinetik. Naranja eta urdinak komplementarioak dira, elkar indartzen dute, eta bueno, hemen ikia pixkat tonoak aldatzen dira horira, horiritikan morera, ez, horia eta moreare komplementarioak dira, rueda kromatikoan parean daude, horrek nahi du esan kontraste asko ikin dutela elkarri, hori asko iotzen da, moreare asko iotzen da horiaren ondoan, eta bueno, eta gero esten aldetikan badia kaleko estenak, ez, kasu honetan, ba, igual kalean, hirietan batez ere aurkitzen dituzu gizonak, ez, ba, freskagarriak saltzen,
Gero, bueno, hemen badago mugimendu bat, gizona koadroan sartzen da, kanpotik barrura plaz, jendei ipila bat guztien zailo argazkiten ateratzea. Beste herrialde bat eta jendeak horrikatatzen zaizun bezala, hemen jendia jarriten da argazkitan. Eta ba, refresko postu batean, itzalpe batean, bueno, kaleko estenak, ezan dena, ba, postuz, dendak, badalako feria, da osteguneko erraniko feria, baino augmentatuta, ba, milaka postutara eta kalean daude leku guztietan, eguneko ba, ordu pila batetan. Gero ez dakizatik asko erakarri naute beti sombrillak. Ba, gaina nola deformatuta agertzen dian, nola zeruan mantxa bat bezala teatzen da, eta sombrilla batzuk badaude. Eguzkian kontra nahiko kolore bisileak ematen dituzte. Eta bueno, nik uste jak bukaeraldea koloreak fiskat apaldu iten diala, ez? Baina jutek fiskat marroi aldea. Argazki hau egin genuen lehenbiziko bidaia nateata dago, Delin, auzo nepaldarrean, eta bueno, horri bai ondoan zeuden bi ahontz, zeinek esaten du bi ahontz diala, bi txakur, bi auskalo, eta bueno, ba, eguzkiaren kontra ateatako irudi bada eta asko erakarri ninduen horratzetikan etortzen den argi txorrota da honek nola deformatzen duen espazio guztia eta sortzen duen olako tensio bat bezala, ez, baten batek esan zian bezala, ba, ematen dula, ez, bomba atomiko bat lertu eta urrengo segunduan dagon ez dakit, ez karga, ez, eta bueno, ba, olako sensazio ba, simple atzetikan ibili naiz argazkiak ateratzeko garaian. Argazkia basko gustatzen zait, iruditzen zait dela akuarela bat bezala, ez? Oso piktorikoa da. Egia da, oso argazki pertsonalean behintzat oso argazki piktorikoak egiten dutela, ez? Gero egia da, ba, nire profesioa nire profesioa dela eta bueno, ba, eskatzen dizkidaten argazkiak egiten ditu dela, ez? Baina irudimena martxan jartzen hasten zaitenean, nire buruarekin jolasten, basko egiten dut piktorikora, eta bueno, hemen kasu Indian zegoen baobab zuhaitz bat aurkitu genuen, hor txezen edun herri batean, eta bueno, urrutiatu nintzen, atzeaka, ba, zuhaitz txiki bat bezala irudikatzeko, ez? Eta bueno, irudi hori asko gustatzen zen. Eta gero jabukaera aldean, ba, goaz beltzera. Eta bueno, hau izan duzen, pasazita edan estripu bat, ez? Daude bi fotograma batean superponituta, eta hori da karreteaz nolako behar bezala pasa, ez? Hori ere asko gustatu izan du zait egitea, hasiera nahi gabe egiten nun, eta bueno, orain asko egiten ari naiz nahita. Oso pozik nago argazki hauek positibatzen egindan lanakin, Las Palmaseko fotoarte izeneko laborategiak inprimitu zitun, eta egia da, kriston beldurra naukala pantailan ikusten ditun kolore potente horiek, paperak ez ote zitun jango, baina Pablok egindako lanari esker, ba, argazkiak bixi-bixi mantendu dira, inkluso papera hain mate eta hain lehorra izan da, ez? Gero dauka ba, paspartu txo bat, eta egurrezko hola nahiko marko neutro bat, eta bueno, bauxe da dena.